Kaixo, ongi etorri, orain challenge bat egingo dugu, ezta? Demorale honetako lehenengoa. Lehenengoa, hori da. Argazkiak emango izkigute, ez? Hori da. Ze aktorearen izena eta goazeneko ze papel... Pertsonaia, hori da. Benetako goazen zalea da? Markel! Markel Gajate! Mikel zan pertsonaia. Bai, Mikel zan. Markel Gajate... Bueno... Ander, no? Usiko zu. Mikel? Bai. Ah, bai, da... Markel Gajate? Hori da. Eta zan... Txoine? Zion, Aitana eta Paulakin. Bai. Hola, izen tipiko batzu, no? Es que Markel esango nun, de hecho. Es, baina... Markel Gajate, Mikel. Benetan? Mikel, zan? Markel. Markel Gajate. Eta deitzen ze... Markel, ez. Aiz, Markel. Aizearekin ze. Bai. Eta aiztena, aiztena? Aiztea eta... Aiztea eta... Mike! Makina! Ai! Barkatu, eh? Hau... Karo, nik hau uste... Arre, nik botako dute, hau uste Donostiarra dela, eta badakit uste nun ikasi dut guztiz zeren, uste ikastore igualeko agiala. Nola zan pertsonaia. Baina ez dakit. Izena, ez... Nola zan... Ai, ama... Nola zan izena? Donostiarra da, ez? Nola zan izena? Pertsonaiana? Ba... Irati? Edurne. Edurne, Irati... Superrando, superrando. Bueno, ba... Alazne! Etxo berria! Eta olatz. Olatz. Eta da, alazne... Etxo berria. Etxo berria. Ui, susto, susto! Alazne, etxo berria! Olatz! Alazne, etxo berria! Olatz. Ai! Nikola Zalberri, genekito. Gure futbolaria. Ai, Nikola. Da, deitzen zen. Ai, nik bakit. Ni baita. Ni baita. Futbolean aritzen zen, da, deitzen zen. Joe. Joe, zurra. Deitzen zen. Kaka, bakit, bakit. Ni baita. Nikola! Nikola! Nikola Zalduegi! Eneko. Hori neria da, Nikola neria da. Nikola Zalduegi. Eta zan, pertsonaia? Peña, ez. Ez, eneko. Intxo, a ber, atera barte guatu. Sí, a ber, lasai. Arta arnaz, arta arnaz. Lasai, babita iru. Eneko. Eneko! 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 Zuk, ia, benedekin lan egin gozu. Ai, Nikola. Bai, Nikola Zalduegi. Eneko. Xabi, lehenengo temporada de Nico. Xabi zerbait. Ingeleseko irakasle esan, baina ez dakit. Itz egiten zu ala. Thomas. Charles. Enrique. Jake. Mike. Mike. Kowalski. Michael Scott. Michael Scott. Boa hori ez, horra repatu nauten, eta nik ez dakit nola izan adun. Puf. Borja ditzea. Bai? Bai, Borja. Eta... Inglesa zan. Hori, nibak eta zentuak inibiltu zala. Ingleseko irakaslea... Jo, eske... Hemen daukat, eh? Jones. Michael. Mike. Hori da. Andrew. Andrés. Ayama. A ver, esan lehenengo, eitxon, esan lehenengo silaba, besteana. Pe. Pe. Peter. Julen, baina ez diturbe. Gure iturbitu jauna. Kau, nik antzerki eskolatik zautzitu. Baina ez diturbe, Julen! Baina ez diturbe! Julen. Txibatu izanen bat. Jontxu ez markatu. Beñatiturbe. Beñatiturbe. Baina esan behar nuen bere... Ai, nola zen. Naiarekin zegoen. Bai, naiarekin. Naiata. Ah, begira, haitzen. Naiata. Luken. No, luken da, luken da. Naiata. Ez, ni hau bada, beñat. Ez, beñat izena. No, txen. Bai, beñatiturbe. Ai.
Jo, es que zango dut. Naya eta Julen. Ole. Bai. Bueno, Luken Julen. Bueno. Ah. Nor da? Beñati Turren eta zan Julen. Julen Ibarra.